Argiaren podcastak. Egon Harria, lurrari entzuten dion saioa. Lareun mililitro jogurrek 2 euro terdi balio ditu. Litro bat jogurrek €1,40 balio ditzake. Produktu ia identikoak saltokiaren arabera salneurri desberdina izaten dute eta salmenta zuzenean batzuetan badirudi prezioa iritzira bezala jartzen dela. Elikagaiek balia dutela bai. Baina zenbatekoa, nork jartzen duen, nola jartzen den, hori guztia izango dugu hizketagai gaurkoan. Prezioa hitz egingo dugu Egon Harria saio honetan. Eta horretarako, Juanma Intxarrandieta dugu gonbidatu, ongetorri, Juanma. Eskerrik asko. Aurkeztuko zaitut pixka bat eta aipatuko dugu ekonomian lizentziatua eta Nafarroako Unibertsitateko ekonomia irakaslea izan azarela, baita Intiako teknikari eta gerora bertako kudeatzaile ere. Ongetorri eta, zer modu zabiltza? Ondo, erretiratua, jubilatua, asko sobeto. Hori da, bada azpimarra egin dugu, izana, baina bai. jubilatuta ere badakigu zabiltzala oso aparte eta zer esan handiarekin zabiltzala. Eta esan bezala, prezioa, elikagaien prezioa hitz egingo dugu, ez hainbeste agian prezio justua duten edo zenbatekoa beharko luketen, agian horri ere helduko diogu, baina batez ere heldu nahi diogu prezioa nola jartzen den gaiari, eta horren gaineko hausnarketa batzuk egin ditugu, eta horretarako agian horri globalki helduko diogu, ze leku guztietan dituzte prezioak elikagaiek, eta mundu mailari begiratuko bagenio, lehenengo galdera horixe bera, elikagaien prezioa, produktu baten prezioa nola jartzen den, zer duen horrek oinarri? Ekonomian ikasten dena da prezioa markatzeko eskaria eta eskaintza. Eskaria eta eskaintza gurutatzen dien puntuan sortzen dela prezio magikoa edo pixka bate leia perfektoan edo hoi ikasten da, eta alde batetik badu arrazoi pixka bat, hau da, dudari gabe, eskaintza oso handia balima da eta eskari txikia, joera izango litzateke prezioak pixka jistea, eta aldiz eskaintza txikiagoa eta eskaera handia balima da prezioak igotzea. Eta adibideak oso hurbila dauzkagu, olioarekin gertatu dena lehorteen ondorioz behintzat parte batean, eta bar, ez. Orduan, orokorrian, hoi esan daiteke. Gero askoz gehiago zehaztuta, dudari gabe, nekazaritzan gertatzen diren zenbait fenomeno agroklimatikoak edo ekoizpena askotan handitzen dela eskaria baino gehiago, badaude egoera batzuk beresiak nekazaritzan gertatzen direnak, ez? Orduan horrek eragiten du baita nekazaritzan, eta gero oso importantea nekazaritzan ekoizten dena ez dela edozein gauza, elikagaia direla, ez? Orduan nolapaite alde hortatik importantea da, ikustea alde batetik oso sektore estrategikoa dela, eta horren ondorioz ere bere garaian Europan nekazaritza politika bateratu bat sortu zuten, sektore estrategikoa zelako, eta nekazaritza politika hortan beste gauzen artean nahi zutena zen nolapaite nekazarien errentagarritasuna edo bermatu, batez ere, hasiera batean, batez ere, prezioa nolapait duinak edo prezio altuak mantenduz, ez. Orduan, prezioak eskaria eta eskaintzaren ondorioz sortzen dira, baina ze gertatu zen adibidez nekazaritza politikaren lehenengo garaia honetan. Prezio duinak jartzen ziren, baina eskaria etzen handitzen eskaintza bezala. Hor da, nekazaritzan gertatu den beste sektore askotan bezala, hobetu direla ekoizteko teknikak. Orduan, bere garaian behi batek 5.000 litro ematen bazituen, 10.000 ematen ditu, edo zerealektarea batek bere garaian 2.000 kilo ematen bazituen, 7.000 toki berdinean eman dezake, hobekuntza genetikoa, bazkatzeko modua animaliena, eta bar. Orduan, horrek momentu batean eramaten du ekoizpena handitzea, hau da, nekazariak oso onak dira ekoizten, oso onak. Bino gertatzen dena da, populazioa ez bada asko handitzen,
naiz eta errentak, naiz eta diruzarrerak handitu, elikagaiak gutxi gora bera, elikagaien portzentajia, aurrekontuetan gastatzen den portzentajia, gutxi gora bera ez dela gehiagia handitzen. Eta horren ondorioz ikusten balima da familien aurrekontua zertan gastatze zen, oain dela 20 urte, edo orain, edo dela 50 urte, dudarik gabe elikagaietan gastatzen den portzentajia gutxitu egin da. Etxe bizitzan gastatzen dena handitu da, elikagaietan gutxitu egin da. Orduan, nolapait, eskaintza asko handitzen bada, eta eskaria espada tamaina berdinan handitzen, hor gerta daitekena merkatuan da presio jistea. Orduan, nekazaritza politika bateratuak egin zuena, lehenengo 1960 hasi zenean nekazaritza politika, izan zen presioak nolapait mantendu funtsa publikoekin. Baina, karo, horrekin gertatzen zena zen, ekoizten bada eta espada konsumitzen, almazenak betetzen dira, esnez, gurinaz, esne hautzaz, orduan, eta gero horiek nola atera, orduan, esportatze ziren, hortarako behar ziren diru laguntzak, bueno, pixka bat nahiko komplexua da han gertatu zena, baina honek justifikatzen du nolapait zergatikan gero nekazaritza politika aldatu zen. Hau da, eskaria eta eskintzan arteko oreka falta horrek ekarri zuen aldaketa hori ez. Bueno, aipatu dituzunetatik aripila diriki dituzulako, baina horreko batean ere esti besarekin izan ginen, eta hor landu genuen nola Jaurlaritzak berak erosi zituela ardo litro mordo bat, eta politika batzuen arabera ere matxa bertan botatzea gomendatu zietela, gain produkzio horri begira egoteagatik. Agian hor ere, eta faktore batzuk agertu ditugunez, eta eskari eta eskaintza egin dugu, baina horrek merkatu libre bati ere bide ematen dio agian, hor sartzen dira politikak, alegia, presio minimo bat beharmatzeko bai, gain preziorik izan ez dezaten ere baliatzen dira, edo hor ze beste faktore ikusi ditzazkegu. Bai, a ber, nekazaritza politikak tresna ezberdinekin jokatu du sektore ezberdinetan. Bai? Eta oraindik ere horrela gertatzen da. Momentu honetan nekazaritza politikak ematen ditu diru laguntzak hektareako zerealakin edo haragi behiekin bazabiltza, baina adibidez ardogintzan edo matzgintzan politika beste batzu dira. Hau da, merkatuak nolapait orekatzeko tresna diferentea dira ez. Orduan, adibidez, zuk aipatu duzu, matzgintzan. Mazgintzan, nahiko azpisektore beresia dela esan daiteke, ez? Momentu honetan, Hego Euskal Herrian, hau da, Arabako Errioxa, Txakolina, Nafarroko Ardoa, Errioxa eta Nafarroko zormarka dutenen artean, gutxi gora bera, ekoizpena egon daiteke 150 milioi litro. Konsumoa, 25-30 milioi litro. Orduan, argi dago, Hego Euskal Herrian ardoa soberan egiten dugula, ez? Orduan, karo, horrek zertara ematen du, dudari gabe, kanpora biali berdela. Esportatu berda, eta horregatik ardo asko esportatzen da. Bestela, ez da inolako zentzurik. Horrekin batera, badaude zentzugabekeri batzu nahi bauzu, nekazaritza politikan bertan, ez? Da, alde batetik, diru laguntzak ematen dira, zuk esaten duzuna, berdean ustabiltzeko edo bendimia egiteko eta mahatzoik kentzeko merkatutik, edo Nafarroan adibidez, azkeneko urtean, 4 milioi euro inguru gastatu ziren ardo destilazioan. Hau da, ardoarekin alkohola egiteko merkatutik ardoa kentzeko. Baina beste aldetik, Nafarroan gaur egun maaztien 70% ureztatuta dago. Hau da, lehorreko landare bat, jatorriz lehorrekoa dena, eta lehorrean funtzionatzen duena, 70% ureztatuta dago, nolapeit ekoizpena handitzeko eta ekoizpena bermatzeko, ez? Orduan, batzutan, bai, orduan, nola mantendu daiteke bueltatzen gara presiotara? Mantendu daiteke presio duin bat soberakinak dauden momentuan? Zaila, beti egongo dira, zenbait ardogile nekazari abeltzain, gainetik entzeko, merke saltzeko disposizioan daudenak, ez. Orduan, karo, horrek azkenian, soberakina daudenian, presioak, logikoa da, presioak bera ingo dute, ia seguru. Lortzen bada oso ondo esportatzea, adibidez,
Errioxak hortan, segurazki, gauzak pixkat oain arte hobeto egin ditu, nire bere arazo badauzka, ez? Baina lortzen bada esportazio oso presio honetan, oso zormarka kalitatea handiko irudia duelako, orduan, gainetik hankentzen zu, esportazioakin, bello bestela, barne konsumoakin izango balitz, edo mastimordo bakendu, edo... Etengabe, iruditzen zait, etengabe biliko garela politika eta gobernantzen eta prezioaren artean, besterekin dututa dagoelako, eta badago beste puntuat, edo prezioa hitz egiten dugunean, badirudi da badagoela horko alderdi ilun bat bezala edo ulertzen zaila dena, eta hori da espekulazioarena, ura bere ere Wall Streeten duela urte batzuk kotizatzen hasi zen, dena kotizatu omen daiteke, baita elikagaiekin ere, eta hor espekulazioa sartzerako orduan, hor nola jokatzen da, edo mundu horrek nola funtzionatzen du, datorren urteko ekoizpenarekin, aurreikuspen horiekin egiten da, hor... Chicago bursate dena. Pixkat entzulei ere gerturatzeagatik. Hor badago mundu mailan merkatu bat, merkatu de futuros deitzen zaiona, etorkizuneko ustak saltzen dira eta erosten dira, oaindikan ekoiztu gabeak ez. Eta orduan badago merkatu bat, baina hoi ere esan behar da merkatu hoi inglesez commodities ditzen zai, ez? Commoditya dira oso produkto estandarrak, ez? Garia, soia, laranjazuku kongelatua, ez? Orduan badaude, zenbait produktu dudarik gabe horrelako burtzetan kotizatzen dutenak eta salerosten dira, beste batzuk ez. Orduan hor ere, esan behar da, ez dakit barazki freskoak edo, esne freskoa edo, ez da mundu hortan sartzen, ez? Orduan, beti ere, bagaude alde batetik prezioak, eskaria eta eskaintza, ez? Dudari gabe, hor lehia badago, nork ekoiztu merkeago. Lehia hori commodity munduan bazabiltza, lehia hori mundu mailakoa da. Bere, ez? Tartean balima daude mugako zergak eta gauzak pixkat aldatzen dira, baina mundu mailako zerga. Ekoizten duzuna, ardoari buruz hitz egin dugu, ardoak bi zormarka dauzka Nafarroan, Errioxan baduka zormarka, edo Idiazabal gaztak, ez dakiz zer, horrekin zer egiten duzu. Zure lehia mundua asko txikitu, zergatik, Idiazabal gazta bakarrik hemen ekoiztu daiteke. Ekoiztu daitekelako, orduan, Amerikar batek zindu lehiatu Idiazabal gazta egiten baduzu. Orduan, mundu mailako lehia jaisten da Euskal Herri mailara. Eta ja zuzeneko salmenta egiten baduzu eta fidelidade bat edo fideltasun bat lortzen baduzu zuri erosten dizutenekin edo, orduan lehia zu eta eroslearen arteko komunikazioa da. Orduan horre ere, nik ustut dudari gabe aukeratu berdela, zen lehian jokatu nahi dudan. Dudari gabe, txikia balimazea eta zure kontsumitzaileekin lan egiten baduzu, ez duzu inoiz diru askori gehingo. Mundu mailako ligan jokatzen baduzu, eta oso nabalimazea eta behar bada igual aberazten zara ez. Eta zuzaren txikiagatik ere, eta nahiz eta zure produktua agian mundu mailan ekoitzia ez izan, ez du eragiten? Burtxo horretan mugitzen den... Nik daket bintzat, segun ze produktu, zereala egiten baduzu, zereal konbentzionala egiten baduzu. Nahiz eta txikia izan, sartzezea mundu hortan. Ze hor badago zereal mundu bat, garia, garagarra, prezio batzuk, munduko prezio batzuk, eta azkenian horrek eragina izango du. Baina zuk egiten baduzu Nafarroan, Nafarroko alkatxofa edo zainzuria edo, ez. Etorriko da, zainzuria kanpotik etorriko da. Eta lehia ingo dudari gabe, baina beste liga bada, batek badauka zigilua Nafarroko zainzuria dela, eta besteak ez. Orduan nolapait desberdintzen duzu produktua eta desberdintzen duzu ze ligan jokatzen duzu edo ze lehian sartzen zaren, ez? Hor, beste adibidetxo bat ekarriko dugu, eta agian eskala txikixiagoan olioaren kontua, azkeneko pare bat urtean behintzat, hautsak asko arrotu dituelako, Espainian bi urtetan oso ekoizpen eskasa izan dutela eta preziak izugarri igo dira, eta ipatu izan dute Euskal Herriko ekoizleek, bereik ez dutela hain usta txarra izan, edo Espainiarekin aderatuz, beraiena ez dela hain txarra izan. Hala ere, euren igoerak, beraien prezioetan ere eragina izan duela. Hori da surfeatzea. Olatu ederra da hornean, galtzen denok surfeatzea, ez? Hor nik uste dut ere, desberdintu daitekela, Euskal Herrian olioa, Nafarroan badago estatu
espainoleko mailan dauden olio ekoizle handinetako bat. Bai? Olio ekoizle horrek Nafarroko olibakin egiten du olioa, parte txikia bai. Gehiena funtzionatzen du beste toki batzutatik ekarritako lehengaiakin, olibarekin. Orduan, dudarik gabe, oliba gutxi balima dago, garistetzen da denontzat. Orduan, aldo hortatik, egon daiteke garastitze bat lehengaia berentzat ere garastiago delako. Beste gauza bada, Nafarroan, espadi izan, 2022an Nafarroan ere lehortea izan zen izugarria, baita ere. Baina, bueno, nori ez dio eragiten lehorteak ureztatuta, olibondoak ureztatuta dauzkanak, Nafarroan 49%, olibondoen hektarien 49% ureztatuta daude. Orduan, Nafarroan oraingoz ureztatzeko arazora handirik ez dago, ez da Espainiako hegoaldean bezala. Orduan, ureztatutako olibondoak, horiek bai, printzipioz ez dutela ekoizpena, ez da ekoizpena jaisten. Enpresa horiek surfeatu dute prezio altuen olatua, nik esango nizuke, fijatu naiz gainean, ni landareko bazkidea naiz, landare da Iruñerriko kontsumitzaile ekologikoa. Gero ere helduko diogu horri, Orduan, ni fijatu naiz, landaren olio ekologikoa, Nafarroko olio ekologiko 3-4 marka saltzen dira, eta horiek betidanik ziren olio konbentzionala baino garistiagoak. Bai? Esaten zakegu, olio konbentzionala 5 eurotan malima zegoen, landareko olioa 10 eurotan egoten zen ekologikoa izategatik, eta bar, mundiala oso ona, eta orain etorri da garestitze prozesu hau edo garestitze garai hau, eta olio konbentzionala igo da 11-12 eurotara litroa, landareko olioa gutxi gara bera prezio berdinetan dago. 11-12 eurotan, batzuk igual 13, baina esate izutena da, nolapait, bide laburrekin, eta hori da, pixka bat, nik uste dut interesgarria dena, ez? Oso merkatu globaletan jokatzen duzu, datorren prezio eta datorren arazo eta datorren merkatuen auskortasun horretan jokatzen duzu, ez? Orduan, momentu batean ustak gutxitzen badira, prezio altuak etorriko dira, eta usta oso handia baldin badira, segurazki prezioak igual gutxikiagoak izango dira, ez? Jokatzen baduzu oso zuzeneko harremanetan daukazun salerosketaren mundu hortan, nik uste badago la fidelidade bat, eta orduan ni asko poste naiz, gure elkarteko olioa pikin bat igo da, baina desde luego ez da igo euneko beste olio igo den bezala, igo da 10%, 15%, eta orduan, alde hortatikan poste naiz, zer lortzen dugu azkenian olako elkartetan ta, askoz egonkortasuna handiagoa prezioetan, bai nekazarientzat eta bai kontsumitzaileentzat. Orduan, gero hor prezioak noizbait jaisten badira 5 eurota, gero hor guk mantendu behar dugu gure nortasuna eta esan ez gu, nik segitu gut pagatzen 10. Bueno, ez da erraxa, logikoena da, esatea, oan postian dagoena banoa. Eta gero garistez malega, ordan banator, ez? Bueno, pixka bat ez dakit. Olioa ere, segun non erosten duzun edo, prezioak ez dira hainbeste aldatzen edo. Alderratek eta landareko kide zarela esan duzu, Iruñerrian dagoen produktu ekologikoen kontsumitzaile talde bada, badakit ez duzuela dena ekologikoan izaten, baina... Dena. Dena? Bai. Orain bai, gari batian ez, orain bai. Bale. Bertakoa behintzat eta gertukoa sustatzen zuela banekien. Horri dagokionez, eta zuek kontsumitzaile talde bat izan da, ze indar izan dezake kontsumitzaile talde batek, ekoizpenari dagokionez, ez agian prezio ez bakarrik baizik eta ekoizpen duin baten aldez, gero horrek prezioan noski isla izango du. Baina, ze indar izan dezake kontsumitzaile talde bat egoteak? Edo prezioa ekoizleak bakarrik jartzen du? Ez, prezioa dudari gabe, gure kasuan, esango dizut landare gutxi gara bera nola funtzionatzen duen. Landarek bitartekariekin borrokatzen du prezioa akara perro esaten dena gaztelaniaz, ez? Osea, karo, zuk ez dakize prezioetan jartzen baduzu beste tokitan, nik ere borrokatuko dut prezioi. Baina nekazariekin gaztelaniaz prezio aceptante, hau da, onartzen dugu beraiek jartzen duten prezioa. Eta gero landarek jartzen diona da, margen bat pixkat landareko gastuak edo kubritzeko, ez? Orduan,
landarek ze eragin, edozin kontsumitzaile elkarteak ze eragin izan dezake, dudari gabe, zure helburuen artean baloratzen baduzu ez bakarrikan ekologikoa izatea, baizik eta bertako ekoizpena izatea, nolapait aukera bat ematen diozu nekazariei bertan ekoizteko, zuk kentzen diozulako nolapait bereik ekoizten dutena ez. Eta leheno esan bezala, kentzen diozu oso modu berexian, hau da, landaren badakizu nekazarien produktuak, hau da, barazki freskoak edo lekak edo horrelako edo zerealak edo orain garbantzuk edo zu badakizu hor landaren dagoen prezioaren 175 nekazarientzat dela zuzenean. Hoi oso zaila da esatea beste edozein merkatura joaten balimazea, merkatu hipermerkatutan eta hola, hor nekazarientzat egon daiteke 125, gehienez 150, normalian merkatu konbentzionalean eta bitartekari desente daudenean eta prezioak biderkatzen dira, bider 2,5, bider 3, bider 5, kaso batzutan bider 9, limoiak eta batzutan entzuten dira, zifra oso esageratuak, gu badakigu gure prezioa ordaintzen dugunean zerbait erosita 175 nekazarientzat doala ez. Alde batetik hori. Beste aldetik, bai beraientzat eta bai guretzat prezioak askoz egonkorragoak izango direla. Hau da, letxuan prezioa konbentzionalean aldatu daiteke 100, segun letxu asko dagonean prezioa jaisten dira lurrera eta bestela igotzen dira. Gurean ez. Gurean prezioa pixka bat aldatzen dira, ze batzutan uztak haunditzen dira, tomate garaian eta bar, baina normalean egonkortasun haundiago daukate. Hoi oso interesgarria da bai nekazarientzat, baina baita guretzat ere. Eta honekin guztiarekin, ezke bain dela gutxi egin dugu ikerketa bat, bai, pixka bat prezioen eromen hau edo sortu zenean egin dugu ikerketa bat, nolapait konparatuz landaren dauzkagun prezioak eta konbentzionalian hipermerkatutan erosi daitezken prezioak edo ez. Eta hor ikusi dugu, alde batetik, gure nekazariak gehiago kobratzen dutela, ekologikoa egiten dute, eta gehiago kobratzen dute. Baina bigarrena, eta nahiko harri-harria da, guk merkeago erosten ditula zen bai produktu. Hau da, produktu freskoak, tomatea, letxuga, kalabazina, piperra. Gure prezioak, eroslarentzat dira hipermerkatutan daudenak, baina merkeagoak. Beste batzuk ez, hau da, abeltzantzan munduan dauden, eta batez ere abeltzantza intensiboan dauden produktuak ez dira merkagoak. Sistema ekologikoak, pentsu ekologikoa erabiltzea behartzen du, eta pentsu ekologikoa, zereal ekologikoa, eta hor kate bat sortzen da, garistitzen du asko ekoizle prozesua, ekoizpen prozesua. Baina barazkiak adibidez, merkeagoak edosi daitezke. Orduan, hoi ere pixka bat askotan entzuten dena, produktu ekologikoak bakarrik aberatzen zadia, ez? Ez du zergatikan izan behar. Berez, bitartekariak entzen badituzu eta harrema bat egiten baduzu ekoizleen eta kontsumitzaileen artean, hor lortu daitezke oso gauza interesgarriak bi parteentzat, ez? Horrek gurekin dakar kate motza izan behar duela, ez? Bilbide motzeko bidein behar dutela. Ari gara pixkat eta espekulazioa eta askotan aipatu dugu, eta badirudi ekoizleak, irabazia dituztela etengabe, baina ez da berria esatea ere, askok beren ekoizpen kostuen azpitik saldu behar izaten dituztela beren produktuak. Hori nola ulertu daiteke, hori nola posible zergatik gertatzen da hau? Gai sensiblea, komplikatua bai. Dana errexeatzen izango joan da. Asko entzuten da. Ekoizpen kostuak prezioen gainetik daude. Eta batzutan bai, beste batzutan ez. Batzutan bai, argi dago. Aztertzen badugu, hor kontua eta goazen pixkat atzera ez. Estatu espainolak ateazun lege bat, pixkat baliokatearen legea edo, eta hor momentu batean transposizio bat izan zen Europako direktiba zuzentaragoan batena, eta ministerioa sartu zuen gai bat oso komplikatua. Eta jartzen du, salmenta prezioak ezin dutela kostua baino txikiagoak izan. Bino, segertatzen da, ez duela esan nola kalkulatu erdien kostuak. Eta hor, potaje derra dago. Zergatik, prezioa badakigu zer den. Kilo bat aragi o kilo bat gari edo prezioa da pagatzen digutena.
Ze gertatzen da kostuen artean? Hor badaudela zenbait gai komplikatu bat. Alde batetik, adibidez esnea ekoizten denean, ez da esnea bakarrik ekoizten. Aratzeak ekoizten dira, txokorrak eta saltzen dira, aragia saltzen da. Orduan, hor inberko litzateke nolabait inputazio bat, eta hori erabaki behar da nola egin. Bigarren partea, oso importantea, ekoizle batek, bestela, pixkat, batzutan harridura sortzen duena, ez? Ekoizpen prezioak dira kostu baino ikiagoak. Baina, orduan, nola bizi dian nekazaria. Claro, galdera potentea. Orduan, ze gertatzen da, batzutan prezioak kostuen beheti daudela, baina badago atal bat oso potentea zuentzioak. Orduan, karo, Europako nekazaritza politika bateratuak 2001, 2000-2001 eta 2003an erabaki zuen erreferentzia horiekin eskubide batzuk banatzean nekazarien artean, bai, derechos historiko, eskubide historikoak, eta horien arabera hektarea bakotxeko kobratzen da diru laguntza bat. Berdin gutxi horara zeko izten duzu. Baina, bueno, historia batekin oso komplikatu. Orduan, karo, nik aragiaren adibidea. Aragia, ekoizpen kostua prezioa baino altuago da. Argi dago. Zugu gazten hartzen baditugu kostu guztiak sartzen badugu nekazariaren soldata duin bat. Eta hoi dena, aragi kiloekin banatzen badugu, ateatzen zaigu kiloa prezioa baino kostu altuagoa. Ze gertatzen da beltzainekin? Gero badauzkatela diru laguntza batzuk erabiltzen dituzten hektarearen arabera, eta esan genezake diru laguntza eta prezioekin nolapait salbatzen dutela edo o lortzen dutela beraien jardueran jardun alizatea eta nolapait bizitzeko soldata bateo sortzea. Horren arazoa zein izan daiteke, eta ulergarria da, azkenean abeltzainak edo nekazariak nahi dutena da beraien ekoizpenaren ordez prezio duin bat jaso, eta ez diru laguntzen menpe egonez. Hori da. Bestela badirudi ez dagoela errentagarria ez izatera bideratuta dagoen sektore bat dela nekazaritzarena. Diru laguntzak behar balen baditu bere bizi baldintza duin batzuk lortzeko? Zenbait azpisektoretan, bai. Zenbait, hau da, bai aragi behitan eta bai aragitako arditan eta, neurri txikiagoan esnetako ardiak edo esnetako behiek edo zereala, bai. Beste sektore batzutan, adibidez, txerri industrialak, horrek ez du diru laguntza zuzenik, horrek jokatzen du, izugarrizko zereal tonak jaten dituela, eta zereal hori zubentzionatu dago. Orduan nolapait zeharkako diru laguntzak edo jaso alditu zerritegi o zerri ekoizpen industrialak edo oliasko ekoizpen industrialak. Baina hor ja sistema batzuk dira, nolapait volumen handiekin eta margin txikiekin, dira. Oraingoz dira, hor ikustekoa da, ze hor sartzen gea beste mundu batean, eta da abeltzantza integratua. Hau da, berez, Nafarroan, adibidat, Nafarroan momentu honetan gizentzen dira 500.000 zerri urtean. Iaia zerri bat biztanle bakotxeko. Zerri horiek nor gizentzen ditu, horratzian badago nekazari bat, abeltzain bat, pentsu ematen eta bar. Baina nolapait sistema guztia ez du kudeatzen abeltzainak sistema. Kudeatzen du integradora handi batzuk. Hau da, adibidez, Bals Companys Katalunian edo Costa Aragonen, dira mundu mailan 22. eta 30. zerri enpresa handienak. Mundu mailan, Denak dira txinakoak, gero estatu batuetako baten bat, eta gero sartzen dira Espainiatik 2, katalana eta aragonesa. Hoie dira Nafarroan gizentzen dituzten, zerriak gizentzen dituzten enpresak. Horrek ze ekartzen du, lan esan dakoa, oso sistema fragilia, auskorra, azkenean dependentzia da, Brasilia ekartzen diren soia, zerria txinara bialtzen da egin bat, 2.000 milioi kilo urtean Espainia bialtzen du txinara, eta tartean dago integradora bat, orduan da sistema bat, hori nekazaritza da, hori baserritara dira, ez dakit. Bueno, badiren edo ez diren baino, eta gero preziora pixkat bueltatuta ere, hori merkatu libreko itunak izango liake hortartean sartzen direnak, eta orain gutxi ere aipatu izan dena, protestetan batez ere,
Merkatu libre horrek ere porrot egin duela. Horrek berak porrot egin duela. Baserritarrei ez dizkiela prezio duinak bermatzen inondik inora, eta hortik ulertu daiteke, diru laguntza, bukatu da herritarrontzat elikagai merkeak eskuratzeko aukera hori, alegia, hemendik aurrera prezioak gora egin besterik ez dute izango? Ez dakit. Alegia, orain, alako ekoizpen handiei esker, eta, hain batean espekulazioagatik ere bai. Lortu da, elikagaiak oso modu merkean saldu alizatea agroindustria horri esker. Baina orain, azkeneko protestetan ere, eurak bai oso egoera zaurgarrian daudela aipatzen ari dira. Horrek esan nahi du, edo ulertu daiteke, hortik ere prezioak bereientzako ez direla egokiak. Igoko ote diren da galdera. Agian ez da gauka erantzunik, Dudari gabe azkeneko 2 urtetan gertatu dena oso gauza berexia da. Historian zehar, joera, nekazaritzan dauden likagaien joera edo beherakoa zen. Hau da, normalian nekazariak saltzen zuten likagaien prezioa KPI-ren azpiti joaten zen. Etzen igotzen KPI bezala. Hoi beti ere esaten dut, segun eta ze ereduakin zabiltzan. Hau da, zuzeniko salmenta egiten baduzu, hor gauzak diferentia dira. Bino, merkatu normalean prezioak behera egite zuten. Azkeneko 2 urtetan gertatu dena da elikagaien prezioak KPI-ren gainetik joan direla kontsumitzaileentzat behintzat eta nekazarientzat ere desentigo dira. Zergatik go dira? Kostuak izugarri go direlakoa. Hor bai dagoela nere ustez, hor olibaren kasuan aipatu du baita Lehortea, kaso bakotxean diferentia da, ez? Dudari gabe 2021an eta Ukrania tartean, gerra, olako historiak, urearen, hau da, nitrogenoaren prezioa izugarri gozen. Izugarri, dispara. Orduan, nolapait horrek ongarritze prozesua gariztitzen du, eta hortik atzetik ere beste prezio guztiak gora intzuten, ez? Gora intzuten, esne haragia eta ez zuten momentu berdinean gora egin, baina geroztik baita ere gora egin dute. Orduan, nolapait, orain dauzkagun prezioen egon daiteke dudari gabe espekulazioa, kaso batzutan aprobetxatu daiteke horlako egoera espekulatzeko, nio bestela ere kostuak izugarri dira, nio kostuen atzetik prezio gehienak ere igo egin dira. Orduan, etorkizunerako elikagaien prezio garestiago izango dira, oso mundu mailan hartzen baitu gauden egoera, nik baiet izango nuke, eta ez dut izan nahi eskorra, pesimista, baina dudari gabe, klima aldaketaren gaia hor dago. Klima aldaketa ekarriko ditu, Lehorteak, uholdeak, orduan horrek ez du laguntzen nekazaritzen produzioa egonkorra izateko. Beste aldetik, ze gertatzen nahi da, Ukrainiako gerra izan zen, baina orain nahiea, itxasoko horriaren arazoak, barkoak eman behar dutela Afrikako buelta, zergatik, azkenian, hor istilua daudelako, eta orduan dudari gabe porteak orain arte onden nolapait magia gure mundu mailako sistema hontan izan da logistika eta porteak oso merkea zirela. Oso merkeak. Lortu zen kontainerren bidez, lortu zen logistika bat oso merkea punta batetik bestera bidaltzeko elikagaiak. Karo, hoi ja espalima da hain erraxa merkea, dudari gabe porteak onditzen badira, kanpotik etortzen den lehen gaia edo elikagaia edo dena garaistitu ingo da. Hau da, momentu batian, nigatzen naiz Jose Bobek behin aspaldia aipatzen zuen, Jose Bobe aktivista famatua, frantziarra, horrek esaten zuen, noizbait Amerikarrekin azerratzen badia, Europako abeltzantzak 3 hilabeteko bizi haupena dauka. Gure soja dependentziagatik. Hau da, Europan erabiltzen den proteina haraki egiteko, Brasiletik. Espainiako kasuan, 175 Brasiletik dator. 3.000 milioi kilo soia ekartzen dugu Brasiletik urtero, gure batez ere gure ganaduaren zatez. Orduan, nolapait horrek zer eragiten du oso sistema uzkorra. Hau da, ez da, garai batian gauzak ez ziren zoragarriak ere, baina nolapait ganadua bazkatze zen bertan zeuden baliabideekin. Orain, ekoizpen handiena, zerria, batez ere
gizentzen da zereala eta Ameriketatik ekarritako, eta zereala ere importazio handienak Europan dira, artoa eta soia gehien bat Hego Ameriketatik, Brasiletik eta orduan horren menpe gaude. Eta dudari gabe edozein istilu dagoela prezioak kostua gore ingo dute eta prezioak gore ingo dute. Orduan, egoera, desde luego, ez da oso sistema uzkorrean gaude, dependentzia handia daukagu zenbait lehen gaiekin, eta horregatik, nik uste dut beti berriz ere aipatu behar dela, balora ditzagun gure baliabideak, gure nekazariak, gure klikagaiak, eta gure kate laburrak dena bermatzeko ez. Hori ari nintzen pentsatzen agian, ondorio xinplea zela, baina esaten ari zinen guztiarekin, dut zehala, bagian beste eredu batzu, eredu txikiagoak, agroekologikoak edo, erresilienteagoak izan daitezkela alako gaietara, ez agian erabat independente, baina horrelako mugimenduetara eta egokitzeko aukera gehiago eskaini dezaketela agian. Eta hori lotuta agian zuzeneko salmenta edo azoketako salmentarekin badirudi edo uste da merkatu handietan, supermerkatuetan elikagaiak merke ditugula eta azoketan garesti. Ez egit hori mito bat ote den edo nola ikusten duzun, edo garestitasun hori eren nola kalkulatu daiteken alako hauzietan. Beti ez da egia, leheno ipatu dizute landare eta barazkien kontua, eta ez dira berdinak, da barazki ekologikoak eta hipermerkatuta konbentzionalak, orduan, alde hortatikan, argi dago beti ez dela egia, eta kontsumitzaile guztiak egin dezakegula apostu bat edo zeo zer pixkatorren aldez. Bestela, dudari gabe, azkenian, haundiak beti badu aukera gehiago, alde guztietatik kapital gehiago manejatzen duelako, negoziazio aukera gehiago daukalako, orduan, dudari gabe, segurazki nekazaria handi batek, edo elikagai ekoizle handi batek, unitate bat saltzen badu, berdintzaio, galtzen badu edo ez, asko saltzen baditu, eta hipermerkatuak asko erosten dituzte, orduan sartuko dela negoziazioetan prezioak raskatzera, ze kantidade handia edo menpekotasun handia dauka saltoki horrekin, ez. Orduan, dudari gabe, aukera gehiago dauzkate, baina ez da beti horrela. Ez da beti horrela, eta lehenoko landareko adibide jarri dizut, eta nik uste dut aukera bakarra, nolapait bertakoari erosteko, bertan ekoiztutako erosteko, eta bide hortan, ez jarakiri ez egiteko, edo ez, kriston dirutza gastatu behar dut, da, nolapait, bitartekariak hor, gaur egungo sisteman, gero eta bitartekari gehiago daude, ez dakit inork txistera jartzen duen osoa beratza delako, baina dudari gabe bitartekari asko daude, eta bakotxak porcentaje bat hartzen badu, azkenian prezioak garestitu egiten dira. Guk landaren adibidez ikusten duena da, zuzeneko harreman, balin baduzu, lortu daitekela nekazarientzat prezio hobeagoa, eta kontsumitzaileentzat prezio hobeagoa, nola bitartekariak kenduta. Horrexekin itxiko dugu. Bi aldeak garaile ateratzeko edo behintzat hobetosiago paratuta... Eta nik askotan aipatzen dudana beste nik uste dut interesantia dela, Bandana Shiva, Indiako aktivista oso famatua da, eta behin Fikoban egontzen Irunen, hitzaldi bat ematen, eta zantzun mundu mailako elikagai sistema aldatu bertzela, eta bar, eta orduan bate galdetu zion, ez? Bino gu sinpleakola zein dezakegu aldatzeko, eta Bandana Shiva gezan zion, edozein biztan, edozein kontsumitzaileek, edozein pertsonak egunean hiru aukera dauzkala sistema aldatzeko, gozaria, bazkaria eta faria. Hoi da, nolapait zer erosten duzun, nun erosten duzun, sistema aldatu dezakezu edo ez. Horri amaiketakoa eta merienda ere gehituko dizkio gorian. Ondo. Eskerrik asko, Juanma, gurean izateagatik eta prezioen gaia bintzat, hobeto ulertzen laguntzeagatik. Eta zuri entzule, besterik gabe, zuretzako ere argigarria izan den saio hau, eta aipatuko dizugu. Hoi bezala, egonarria saioa argia.eus eta bizi baratzea atarietan ikusi ahal izango duzula, eta gu, urrengora arte, hementxe agurtuko garela. Ongi izan.